Eskerrik asko hemen geratu zareten hori, baita etxetik jarraitzen ari zareten hori, gero ikusiko zaituztegu, menipiniko ditugulako, baina orain gure kurtsoko lehenengo mailinguruarekin hasiko gara, eta hasieran hitzaldi bat ez denez, hasieran minutu batzuk hartu nahiko nituzke gure mailinguru honen egitura nola izango den azaltzeko. Nire izena Ane da, eta mailinguru honen moderatzailea izango naiz, baita parte hartzaileetako bat. Eta gure mailinguruaren gai orokorra postantropozentrismoa da, hori ikusi dezakezuenez. Eta gure helburua da animalia ikasketa kritikoetara hurbiltzea, postantropozentrismoaren kontzeptu honetatik. Bi area hauek amankomunean dituzten helburu eta ezaugarri buruz hitz egiteko. Eta horretarako hemen bildu gara EHUko hainbat irakasle eta ikerlari, literatura espezifikoki angloamerikarra lantzen dugun ikerlariak, guztiok gatoz ReWest ikertaldetik, Research in Western American Literature and Culture, eta gure ikertaldeak Estatu Batuetako mendebaldeko literatura eta kulturari buruz ikertzen du. Eta hortaz, naiz eta mailinguruetan orokorrean eztabaidak sortzea eta galdera erantzunen bidez gai bati buruz eztabaidatzea den egitura normala, uste izan dugu agian komenigarria izango litzatekela sarrera teoriko txikitxo batzuk egitea gure eztabaida baino lehen, literatura ikerketetan erabiltzen ditugun kontzeptu teoriko batzuk azaltzeko aldez aurretik, eta base hori behin izan da, gero eztabaidan guztiok parte hartu dezagun. Orduan, sarrera honen ostean, esan duen bezala, ideia da galdera erantzunak egitea, nik batzuk prestatu ditut gure gonbidatuentzat, edozein momentutan, eztabaida tartetxo honetan, zuetako edonork online jarraitzen ari zaretenok esku altxatu, gairen bat proposatu nahi baldin baduzue, edo galderaren bat baduzue, dudaren bat. Eta honetaz aparte ere esan nahiko nuke, en castellano, que como hemos mencionado por la mañana, que los PowerPoints van a estar en castellano para intentar que las personas que no entienden o no entienden tanto el euskera puedan seguir bien la presentación, y que luego en la ronda de preguntas se puede participar en el idioma que nos sintamos más cómodas, no hay ningún problema. Orduan, behin hau esan da, gure hizlariak aurkeztuko ditut, lehenengo Amaia Fernandez menikutsi dugu, bera EHUko irakasle agregatua da, eta ingelesezko literatura eta zinemako eskolak eman ditu bertan 2016-tik. Genero ikasketetan eta esparru filosofiko poshumanistan aditua da, eta bere ikerketa ingelesezko zinemagintzan eta zientzia fikzio eta fantasiazko literaturetan zentratzen da. Gure hirugarren hizlaria Andoni Kosio da, irakasle laguntzaile doktorea, EHUn ere, eta Glasgowko Unibertsitateko ikertzailekidea, hango Center for Fantasy and the Fantastic ikertaldean. Eta berak, Shakespeare, Lewis eta Tolkienen lanei buruzko ikerketa egin izan du, ingeles ertainean. Eta orain ari da Tolkienen ingurumen ikuspegiaren bilakaerari buruzko liburu bat idazten. Laugarren hizlaria, Naiara Berganzo Besga daukagu, literatura konparatua doktoretza programan da doktoregaia, baita ordezko irakaslea historia eta filologia sailean, eta bere interes akademikoen artean ditugu ikasketa gotikoak, ekokritika, ekofeminismoa eta beste hainbat anbito gaur hoiei buruz hitz egingo dizkigunak. Eta azkenik ni nau Ane Belen Ruiz Lejartzegi, doktore gaia naiz Naiararekin batera eta ikertzailea ere Eusko Jaurlaritzaren doktoretza aurreko beka bati esker. Eta nik poshumanismoari, transhumanismoari, animaliak ikasketa kritikoi buruz ikertzen dut.
lapur bat ubikatzeko. Barkatu. Eta, a ber, orain, zein da mahai inguru honen helburu nagusiena? Antropozentrismoaren kontzeptu hau ekiditzeko lagundu algaituzten hainbat esparru teorikori buruz hitz egingo dugu, bereziki gure ikerketetan erabiltzen ditugun bi adar, alde batetik posthumanismoa eta bestetik ekokritika. Azken finean, animalia etikara eta ikasketa hauetara urreratzeko oso garrantzitsua delako gizakia kontzeptu honen kontzeptu hau deseraikitzea, eta honi buruz hitz egingo digu Amaiak bere sarreratxo honetan. Eskerrik asko. Bueno. Ipini zaitezke hor edo nahi dozuna? Ez, hemendik. Vale. Bueno, galdera, zer da posthumanoa edo posthumanokoa? Ez da espezie berri bat. Baizik eta gure espezia eta gainerakoekin dugun harremana ikusteko eta ulertzeko modu berri bat da. Eta zein da posthumanoko eran pentsatzeko modu horren berritasuna? Lehenik eta behin berritasuna da ahalegin aktiboa egiten ari garela konturatzeko gure nortasuna nola pentsatzen eta komunikatzen dugun lotura zuzena duela besteak tratatzeko moduarekin. Besteak baino gehiago naizela uste badut, harrokeriaz eta exigentziaz tratatuko ditut. Nire zerbitzariak balira bezala, edo paternalismoz, aurrak balira bezala eta ni haien gurasoa. Beraz, neure burua osotasun horizontal baten zati gisa pentsatzen saiatu beharko nuke, eta ez egitura vertikal baten zati gisa. Bigarrenik, berritasuna da aktiboki saiatzen ari naizela gogoratzen gizakia konstruktu sozial bat dela, ideia bat dela. Eta ideiak aldatu egiten dira, evoluzionatu egiten dira, eta testuinguru historikoen eraginaren mende daude. Ondorioa, gizakia ez da kategoria bakar, itxi eta homogeneo bat. Izan ere ezin da gizakiaz, hitz egin gizakiez baizik. Zergatik? Alde batetik, bakoitzaren esperientzia bakarra eta dinamikoa delako. Izaeraren arabera, hizkuntzaren arabera, testuinguruaren arabera, denboraren poderioz aldatzen da. Ez da gauza bera, 2025 Donostiarra izatea eta Erdi Aroan Donostiarra izatea. Erdi Aroan emakume izatea eta Erdi Aroan gizon izatea. Ez da gauza bera hemen edo Japonian irakasle izatea, adibidez, eta ni enaiz berdina orain eta 7 urte nituenean. Bestalde, kultura bakoitzak hainbat modutan definitzen du gizaki hitzak zer esan nahi duen. 15-16 mendeko humanismoaren arabera, hau gizakia zen. Gizakia unibertsoaren neurri gisa. Zirkuloa, ikusten da, zirkuloa, zerua irudikatzen du, espirituala dena. Eta karratuak materiala dena, lurtarra dena. Eta erdian gizakia. 2 dimentsioak ukitzea lortzen dituena. Kontuan hartuta, ideal hau gizonezkoa eta zuria dela. Atletikoa, gantz gramorik gabekoa, argi dago hori ez dela eredu inklusiboa. Definizio horren arabera gizakia zen unibertsoaren erdigunea. Antropos A, gizaki A, zentroan. Hori da. Antropozentrismoa. Bai. Aro modernoko antropozentrismoak 3 ondorio dauzka. Lehen ondorioa, gizakiek
Gizakiek beren burua lurraren, itsasoaren eta zeruaren jabe gisa ikusten dute, eta gizakia bere adimen gorenarekin salbuespena da gainerako izaki bizidun guztien artean. Miguel Angelen Adanek jainkoaren atza ia ukitzen du, gizakia ia jankoterra da. Excepzionalismo honek izaki bizidunen hierarkizazioa dakar. Giza espezian goian, noski, gero animalia erabilgarriak, behiak, ardiak, olioak, gero ugaztunak, gure antz handiagoa dutelako, gero hegaztiak, ornogabeak, intsektuak, landareak, oinuak eta bar. Eta hierarkizazioak esaten digu gu garela nagusiak. Eta unibertsoa sortu dela guk gozatzeko. Objetivizazion esango genuke erderaz. Bigarren ondorioa. Zuri beltzeko pentsamendua sortzen da. Gu geu gara ez garelako haiek. Nola dakit nik ni neuna zela, ena ezelako zu. Zure ezberdintasunak definitzen nau. Beste norbait behar dut nire nortasunaren mugak definitzeko. Horrek bi arazo dakartza. Lehen arazoa da pentsatzea den-denak bikote bitarrez funtzionatzen duela. Bikote horiei dikotomia kartesiarrak deitzen zaie, izan ere 18. mendean René Descartes filosofo frantsesak pentsamendu hori zuri beltzean hartu zuen eta aro modernoko antropozentrismo europarren oinarrizko teoria bihurtu zuen. Bigarren arazoa da bata eta bestearen arteko harremana vertikalizatzea. Eta bata, hau da, ni eta nireak, goian bukatzea, eta besteak ezberdinak direnak, ni eta nireak ez direnak, azpian bukatzea. Hortik dator bestetasuna kontzeptua. Bestea da ustiatu dezakedan menpekoa. Aurka egin behar diodan etsaia edo erabat txuntzitu behar den monstrua. Hirugarren ondorioa. Gizaki izateko modu zuzenak eta okerrak daude. Cis heterosexuala ez izateak, edo etorkina izateak, aniztasun neuronala izateak, transexuala izateak, akastuntzat hartzen zaituzte. Sexismoagatik, arrazakeriagatik edo bestelako diskriminazioengatik, pertsona batzuek ez dituzte jende normalaren eskubide berak. Normal hitza, erderazko norma regla hitzatik dator. Normala da ezarritako arauetara egokitzen dena. Normal, normatibo. Arau horrek gutako nor den eta nor ez den eskubideak nork dituen eta nork ez ezartzen duten. Beraz, herritartasunareko sarbidea mugatzen dute. Humanismoaren ondoren. 20. mendean amaieran, posthumanokoari buruzko bi ikuspuntu nagusiak garatu ziren, transhumanismoa eta posthumanismoa. Transhumanismoaren arabera, posthumanokoa giza espeziaren evoluzio etapa bat baino ez da. Egun batean tximu izateari uzten diogun bezala, egunen batean gizadiak evoluzionatu egingo du espezie berri bihurtu arte. Beraz, transhumanismoarentzat posthumanokoa etorkizunean dago. Posthumanoa gizaki evoluzionatua da, teknologiaren bidez hobetua eta perfekzionatua. Posthumanokoaren definizio horretan sartzen ez bazara, ez zara etorkizunean kabituko. Elite batek bakarrik evoluzionatuko du. Besteak kabitzen ez direnak desagertu egingo dira. Transhumanismoa teknozentriko da, beraz.
etorkizunezko teknologiak erosteko dirurik ez baduzu, ezin izango duzuelako evoluzionatu. Horren ondorioz, transhumanismoak humanismoa edatzen du. Giza, barkatu. Bai, zergatik, goi mailako gizakiak eta behe mailako gizakiak daudelako oraindik, eta giza espeziea importatzen den gauza bakarra delako. Unibertsoaren zilborra izaten jarraitzen duguelako transhumanismoaren arabera. Posthumanismoa, 1960ko hamarkadan jaio zen, honako hauek oinarri hartuta, teoria feministak, postkolonialak, arrazakeriaren aurkakoak, ekologistak, baina nire kidei uzten diet korronte horietan sakontzen, eta nik posthumanismoaren alderdi garrantzitsuenak definitzen jarraituko dut. Posthumanismoak 3 adar nagusi ditu, baina etika animalistari begira interesatzen zaiguna posthumanismo filosofikoa da. Eta posthumanismo filosofikoaren arabera, posthumanoa hemen da. Gu gara. Hasieran esan dizuegun bezala, gure burua salbuespenezkotzat eta goragokotzat hartzeari uzten diogunean, posthumanoa naiz. Osotasun baten parte garela konturatzen garenean, posthumanoak gara. Gure identitatea erlazioz eraiki daitekeela konturatzen garenean, posthumanoak gara. Hau da, gure nortasuna guztiekiko eta inguratzen gaituen guztiarekiko harremanean eraiki daiteke. Eta ez bestetasun menpeko edo akastun batek aurka. Posthumanismo filosofikoak subjektuaren nozioaren ikuspegia du postantropozentrikoa, postdualista, atzean uzten da zuri beltzeko pentsamendua, gizakia ez gizakiaren aurka, gizakia animaliaren aurka, hori ja atzean geratu da. Postzentrista, hau da, erlazionala, gizakia deszentratzen duelako eta gizaki pluralean bihurtzen duelako. Guztiok denei eragiten diegulako eta guztiekin harremanetan jartzen garelako. Ez baztertzailea, barkatu. Hemen. Jo. Ez baztertzailea. Ja ez baitu erabiltzen kategoria esentzialista, homogeneo eta irrealik, hala nola Vitruvioko gizona. Ez da ezoikoa, zomorro bizidun oro bezalako ekosistema batean murgildurik gaudelako. Ez gara gainerako zomorro bizidunak baino garrantzitsuagoak ezein ekosistemarentzat. Azken ohar garrantzitsu bat, posthumanismoa praxi bat da. Ez da intelektualismo abstraktua soilik. Filosofia aplikatua baizik. Errealitate sozialei, politikari, arteari eta abarri aplikatua. Gaur, animalia kontzeptuari aplikatuko dugu. Eta orain, Aneri, hitza ematen diogu. Eskerrik asko, Amaia. Behin definituta gizakiaren kontzeptu hau historikoki nola ulertu izan den eta hierarkia eta opresio sistema hauetan hauen bidez nola ulertu izan dugun, niri orain gustatuko litzaidakena da apur bat sakontzea Amaiak orain azaldu aipatu duen kontzeptu honetan, ez da? Hau da, nola gure eguneroko bizitzan posthumanismoaren esparrua
aplikatu dezakegun, gure lanean, gure ikasketetan, irakaskuntzan eta bar, gizarte post-antropozentriko bat lortu ahal izateko. Eta bereziki poshumanismoaren etika poshumanista nola lagundu aldigun beste animaliekiko jarrera eta jokabide etikoagoak lortu ahal izateko. Eta horretarako, sakondu nahiko nuke, identitate, orain aipatu dituzuen, identitate erlazional hauek kontzeptu honetan, edo zer diren identitate erlazional hauek. Bai, azken finean, Amaiak esan duen bezala, poshumanismoak defendatzen du orain izan gaitezkela, definitu gaitezkela poshumano bezala, ezta? Noski, kriterio batzuk jarraitzen baldin baditugu. Hau da, guztiak hemen, orain, ez gara posthumano, baina izan gaitezke. Hau da, aukera bai daukagu. Eta agian oso arraroa izan daiteke modu abstraktoan jakitea gizakia zentro honetatik kendu behar dugula, ezta? Nola gauzatzen da hau guregan edo nola pentsatu beharko genuke geure buruari buruz hau lortu ahal izateko. Nire ustez, honetarako oso lagungarria egin daiteke hibridoaren figura edo hibridotasunaren ezaugarria. Azken finean, alde batetik, poshumanismoaren ezaugarri guztiak ulertzeko, baita beste animaliekin ditugun erlazioak benetan ulertzeko ere. Eta kasu honetan, badaukagu filosofa poshumanista oso garrantzitsu bat, Rossi Braidotti deitzen dena, eta bere ustez, gizaki posthumano hau sistema bitar hauetatik aparte definitu dezakegu modu erlazional batean. Hortaz, berarentzat posthumano hau berez, izatez, hibridoa da. Zerk esan nahi du honek? Esate baterako, literaturan eta zineman ikusi ditzakegun ereduei erreparatuta, ikusi dezakegu hibridoak modu literalenean apurtzen dituela hierarkia edo sistema binario gehienak edo guztiak. Eta sistema hauek zalantzan jartzen dituen edozein kombinaziok, berdin du gizaki animalia, organiko sintetikoa, gizaki makina, edozein kombinaziok laguntzen digu antropozentrismotik apur bat aldentzen. Hemen ipinitut adibide batzuk, esate baterako H.G. Wellsen The Island of Dr. Moreau eleberrian, bertan agertzen dira gizaki animalia izaki batzuk, Frankensteinen doktorearen izakia esate baterako, bada teknologia, animalia eta gizakien zatien arteko kombinazio bat, ezta? Eta garrantzitsua da ikustea, kasu hauetan guztietan, hibridotasun hau munstro izatearekin lotuta dagoela. Eta honen zergatia da, sistema hauek apurtzea edo hauetatik aldentzeak mehatxu bezala hartzen dela gizartean eta horregatik eragiten du beldurra. Hori, orain, esan dudana, mehatxu bat dela monstruositate hau. Orduan, fikzioan bezala, posthumanismoak esaten du, orain gizaki posthumanoa hibrido bat dela, hau da, ensamblaje bat. Erderaz, ensamblaje erabiltzen da, ingelesez assemblage, euskeraz esan genezake, igual muntadura, ensamblaje bat, konposizio bat. Eta ensamblajearen kontzeptu hau, identitate erlazional bat da. Hau da, gizakiak mundua beste izaki, organismo eta sistemekin partekatzen dugun heinean, harreman sare interkonektatu batean murgilduta gaude. Eta sare honetan egongo lirateke gizakiak, gizakiaz besteko animaliak, ingurumena, teknologiak, beste sistema politiko eta sozialak. Eta agente hauen guztien artean, elkar eragiten dugun
edo elkar eraginaren bidez sareak sortzen dira eta sareak sortzen ditugu. Hortaz, ezinezkoa da, poshumanismoak defendatzen du, ezinezkoa dela elementu hauetako bapes modu independentean ulertzea. Guztiak gaudelako intrinsekoki konektatuta. Eta kolaborazio sare batean gaudelako sartuta. Eta hau hobeto ulertzeko, esan genezake 3 kontzeptu klabe daudela poshumano hibrido honen barnean, Rosy Braidotik esaten duen arabera. Hemen ingelesezko bertsioak ipini ditut, baina alde batetik hibrido poshumano hau lehenengo kokatuta dagoela esaten du berak. Hau da, faktore askok determinatzen dutela munduarekin nola interakzionatzen dugun eta nola ezagutza hau nola jasotzen, nola erabiltzen dugun. Gure iraganeko esperientzie, gure genero, sexu, sexualitate, klase, identitateek, gure testuinguru honek guztiak, determinatzen du esperientzia ugari hau. Bigarrenik, hibrido honek alderdi material sakon bat daukala. Hau da, gorputz baten bidez interaktuatzen dugu munduarekin, ezta? Eta, izaki sentikorren artean, dibertsitate ikaregarria daukagu, eta poshumanismoak defendatzen du, gorputz honen arabera munduarekiko daukagun esperientzia guztiz ezberdina izango dela, baina hau ez da mehatxu bat, bakarrik dibertsitatea eta pluralismoa esan nahi du. Hau da, onuragarria guztiontzat. Eta azkena, lehen esan dudan bezala, murgilduta gaudela. Hau da, harreman sare honetan gizakiok beste elementuekin murgilduta gaudela. Elkarreragin konstante baten. Eta honetarako hemen ipini dut Donna Haraway, beste filosofa poshumanista batek, erabiltzen duen prozesu kontzeptu bat, synpoiesis edo making with, deitzen diona, esan genezakela batera, elkarrekin egitea. Eta honek enfasia ipintzen du, sare honetan erlazio sinbiotikoak ematen direla beste elementu guztiekin, beste agente hauekin guztiekin. Hortaz, honek esan nahi du, ez dela bakarrik existitzen espezien arteko bizirauteko borroka hori bakarrik, baizik eta espeziek eta organismo guztiek evoluzionatzen dugula kooperazioaren bitartez eta erlazio sinbiotiko hauen bitartez. Eta zentzua etengabe elkarreraginez eta eratuz. Eta, honen guztiak zertarako balio digu edo nola erabili dezakegu orduan paradigma posthumanista hau gizarte posantropozentrikoak lortzeko. Eta, honi buruz ere hitz egin dezakegu apur bat geroago eztabaidaren momentuan, baina nire iritzia aurretik izateko apur bat, alde batetik posthumanismoaren paradigmaren bitartez esan dezakegu edo kontzientzia hartu dezakegu berdintasun moralean oinarritutako harremanak sortzerako momentuan. Bereziki, historikoki menpekotzat jo ditugun beste espeziekiko ditugun harremanetan. Lehen esan dudana, dibertsitatea eta pluralitatea ez dela mehatxu bat, baizik eta if anything, onuragarria. Eta honek lagundu ahal gaituela ere empatia lantzeko, gure buruari buruz hausnartzeko, eta errukia eta errespetua, espezien arteko errukia eta errespetua garatzeko. Kaixo, eguerdion guztioi. Panelaren zati hau idatziz prestatu dut zer esahasteko eta batez ere behar baino gehiago luzatzeko. Nire atalarekin hasi baino lehen pare bat gauza gustatuko litzaidake aipatzea. 2 URL igo ditut kurtsoaren dokumentuetara. Batez ere ekokritikari buruz gehiago jakin nahi duzunentzat.
Lehenengo esteka podcast bat da, eta bertan Scott Slovic ekokritikaren faseak eta disiplinaren etorkizunari buruz hitz egiten du zehaztasun handiarekin. Tamalez gaurko hitzaldia sarreratxo xume bat baino ez da izango, eta hortaz ekokritika hobetu ulertzeko doako podcast hau entzutea gomendagarria da. Horrez gain, Gret Garrarden Eco-Criticism liburua irakurtzea aholkatzen dizuet ere. Igo dudan bigarren estekan, liburu horren erreferentzia bibliografikora eramango zaituzte, eta jakin ezazue liburu horren sarrera debaldi irakurre aldela helbide horretan. Eta bueno, besterik gabe hasiko naiz aurkezpenarekin. Literatura globalean naturaren presentziaren garrantzia beti da gutxitu egin da, baina ingurumenarekiko erlazioa duten gaiak jorratu egin dira kristaurreko 1700 urteko obra, The Epic of Gilgamesh, idatzi zenetik gaur egun arte. Historia hau Sumerian gaur egungo ekialde ertainean idatzi zen, eta deforestazioaren ondorioi buruzko gogoeta islatzen du obraren amaieran. Hala ere, badirudi oso irakurle gutxik antzeman dutela naturaren garrantzia literatura unibertsaleko lanetan. Hau da, azken 37 mendeetan sortu diren horietan zehazki, ez bakarrik hemengo honetan, baizik eta obra pilo baten. Eta pertzepzio hau aldatuz joan da 80. hamarkadatik aurrera, eta orain aldizkari eta argitaletxe gehienek ikuspuntu ekokritiko batetik idatzitako ikerketak sarri argitaratzen dituzte. Eta orain pasatuko gara ekokritika definitzera. Orduan, zer da ekokritika? Cheryl Goldfeldikek horrela definitzen du kontzeptua, labur-labur. Ekokritika literatura eta ingurune fisikoaren arteko erlazioa astartzen duen disiplina da. Honi, Gret Garrardek gehitzen dio analisi politikoa dela, ekokritika, eta Slovicek aldiz metodologia honi buruz zehazten du bere xedea ingurumenarekiko erlazioa duten testuek edozein ikuspegitik ikartzea edo ustez ingurumenarekin erlaziorik ez duten obrak ingurumenaren ikuspuntutik ikartzea dela. Ekokritika hitza William Roekertek erabiltzi zuen lehendabiziko aldiz 1988 urteko Literature and Ecology and Experiment in Eco-Criticism artikuluan. Artikulu honetan Roekertek ekokritikaren oinarriak finkatzen ditu eta disiplinaren garrantzia aldarrikatzen du. Batez ere azken honek aldarazi ahal duelako gizakion erlazioa ingurumenarekin. Gomendatzen dizuet ere artikulu hau bilatzea eta irakurtzea ez dut igoz eskuragarri dago interneten debalde, eta merezi du irakurtzea jakiteko non sortzen da ekokritika lehenengo aldiz eta nola garatzen den. Ze beste bi esteketan honen garapenari buruz hitz egiten dute batez ere. Orduan, orain pixka bat laburbilduko dut ekokritikaren historia eta horretaz aparte ere zein kontestu sozialetan sortzen da. Amaiak hitz egin du honi buruz, baina berriro aipatuko dut labur-labur. Urrengo diapositiban ekokritikaren historia laburtuko dut pare bat minututan edo. 80. hamarkadaren hasieran Goldfeldik eta Harold Frommek ekokritika aktiboki sustatzen hasi ziren eta disiplinak gaurko garrantzia lortu arte garatu egin zen. Lawrence Buellek lan handia egin zuen adibidez ekokritikaren garrantzia beste area tematikoetan aldarrikatuz. Hau izango litzateke zientzia sozialetan, biologian eta bar. Hori baino lehen ingurumenarekiko kezka estatu batuetako gizartean zabaltzen hasi zen 1972 urtetik aurrera, batez ere Rachel Carsonen Silent Spring liburua argitaratu zenean pestiziden eraginen negatiboaren inguruan. Hau da, hau baino aurrerago kontzientzia existitzen zen, baino liburu honetik aurrera mugimendua indartu egin zen. Eta horren ostean, Leo Marxen The Machine in the Garden pastoralismoaren implikazioei buruzko liburua argitaratu zen. Hitz egiten du pixka bat pastoralismoaren eragina Ipar Amerikako kulturan eta gizartean.
Eta 1980 urterako Old Leopold Sound County Almanac obra ezaguna zen nazio osoan eta hamarkada horretan zehar ingurumenaren garrantzia hainditu joan zen hiritar batzuen kontzientzian. Liburu hau ekologia generalari buruzko artikulu batzuk biltzen ditu eta ikusi alduzuen bezala duela 20 urte argitaratu zen, baina momentu horretan hasten da kanoniko bihurtzen da edo. Eta gustatuko litzaidake ere gehitzea, 1972 urtean, Eraztunen Jauna liburua inspirazio iturri bat izan zala Greenpeace sortzeko. Hau da, sortzaileak aitortutako gauza bat izan zen. Eta nabarmendu behar da ere garai horretako autore eta obra dezentek zeukatela jada ingurumena fokoan. Bueno, nik bakarrik bat aukeratu dut, The Lorax, hau ez da oso obra ezaguna gure gizartean eta gure hezkuntza sisteman, baino obra hau nahiko inportantea izan zen, batez ere irakaslei iruditzen zitzaielako oso obra ona lantzeko pixka bat kutsaduraren inguruko eta habiten suntsipenaren inguruko gaiak ikasleekin. Hau da, oso obra didaktikoa zala haien ustez. Bale. Eta orain pasatuko gara ekokritikaren oinarriei buruz hitz egitera. Orduan, ekokritika laster hasi zen nabarmentzen beste herrialdetan, fenomeno globala bihurtu arte. Hau da, hasten da Ipar Amerikan, baino gero mundu osoan zabaltzen da. Eta kontutan hartu behar da, Slowikek adierazten duen bezala, ekokritikak ez daukala aparatu kritiko konkreturik. Baizik eta disiplina anitza kombinatzen dituela testu literarioak eta beste medio batzuk astartzeko. Adibidez, zinema, baino produkzio kulturaleko hainbat elementu. Beraz, ekokritika maiz aldatu egin da disiplina teoriko gisa. Hori dela eta Susan Jeffersek zehaztasun handiagoa lortzeko helburuarekin, printzipio batzuk zehaztu ditu. Hauek ez dira kanonikoak eta ez dira onartzen printzipio teoriko fundamental gisa, baino 10 aukeratu ditut zuek hobeto ulertzeko zertan datzan analisi ekokritiko bat. Orduan, lehenengo adibidez, ekokritika gizakiak ez diren entitateak aztertzen ditu, bigarrengoa naturaren mezuak ulertzen saiatzen da, hirugarrena hizkera posumanoa erabiltzen du, aurreko hitzaldiatan zehaztu duten gai hau. Laugarrena antropozentrismo eta naturari buruzko aurreritziak aztertzen ditu. Bosgarrena gizaki natural eta norbera terminoak berrikusten ditu. Seigarrena hierarkiak apurtzen ditu ekosistemaren elementu guztiei garrantzi bera emanez. Zazpigarrena natura kontzeptua sorkuntza eta errealitatea dela aitortzen du. Zortzigarrena errealitate ekologikoak ulertzen laguntzen digu. Bederatzigarrena munduko elementuen arteko interkonexioa asaltzen laguntzen du. Eta 10garrena zientziaren komplementu paregabea da arazoei konponbideak emateko. Azken hau lotuta egongo lirateke bebai aktibismoarekin, baina hau ustut debatean aterako den galdera gai bat izango dela, orduan geroago jorratuko dugu. Eta analisi ekokritikoaren parte diren kontzeptu garrantzitsu batzuk ere nabarmendu egin behar dira. Hauek lagin txiki bat baino ez dira, baino ikerketen ikuspuntua ulertzen lagundu gaituzte. Batez ere fokoan non dagoen ulertzea. Lau aukeratu ditut bakarrikan, baino esan bezala gehiago daude. Apokalipsia izango litzateke lehenengoa, ez modu erlijioan ulertuta, baizik eta ingurumenarekin erlazioa daukan kontzeptu bezala. Kutsadura izango litzateke beste bat, flora, nik gehien landu dudan gaia, eta kurtso honen gai nagusia fauna izango litzateke. Kontzeptu hauek arazoak identifikatzen eta konponbideak zientziaren eta politikaren bitartez aurkitzen lagundu aldigute analisi ekokritikoen bidez. Bale, eta azkenik, disiplina horien variante batzuk aurkeztu nahi dizkizuet. Hauek bakarrik azpisan nagusi batzuk dira.
nabarmenak eta importanteak direlako, baino askoz gehiago daude. Lehenengoa izango litzateke kornukopia, hau da ingurumenak pairatu aldituen gaitzak ez direla benitan existitzen edo esageratu egiten direla, hau da. Gaur egungo negazionismoa, ezta? Deritzoguna. Environmentalism zientzia kritikatzen du azken honek sustatzen dituen sinismenengatik. Hau da, mundua ulertu behar dugula ezagutza honen abantaila ekonomiko eta sozialengandik. Deep ecology izango litzateke aktivismoarekin lotura estuena daukana eta variante erradikalena izango litzateke hau. Gizakiok gure bizimodua moldatu behar dugula guztiz planetaren onurako. Eta gero social ecology, klase sozialak eta ekologiaren arteko erlazioa astartzen du desabantaila ekonomikoak hobetu ulertzeko. Azkena ez dago diapositiban, eta hau Naiarak azalduko du, eta izango litzateke ekofeminismoa. Eta orain bera jarraituko du hitzaldiarekin, honi buruz hitz egiten eta ekokritikaren faseak zehaztuz. Eskerrik asko, Andoni. Nik orain, esan bezala, ekokritikaren barnean dauden mundu batzuei buruz edo ikuspuntu desberdinei buruz ekofeminismoa, materialismo berria, ekogotikoa eta antropozenoa. Hasteko, nire kideek emandako azalpenetan oinarrituz, ekokritikaren garapenaren ikuspegitik hiru fase desberdin dugu ditzakegu. Lehenengo fasean, natura idazketa lantzen da. Bigarren fasean, ekokritikaren errevisionismoarekin, hiri paisaitan gertatzen diren ekoinjustiziak salatzen hasten dira. Eta azken fasean, posthumanismoa, materialismo berria eta antropozenoa lantzen dira. Jarraituz, hasiko gara lehenengo fasearekin. Lehenengo fasea, ingelesez nature writing deitzen den literatura lantzen da, natura idazketa, eta idealismo romantikoak eraginda, natura ez gizatiarra ospatzen. Baina, honek arazo batzuk ekartzen ditu, arazo edo muga batzuk. Eta zeintzuk dira horiek? Lehenengoa da, mundu ez gizatiarra idealizatzen dela. Bigarrena, paisaia eta mundu ez gizatiarra instrumentalizatzen dela. Nola egiten da hau? Batez ere, gizakien emozioak, pentsamenduak eta sentimenduak paisaian eta mundu ez gizatiarran proiektatzen. Arazo larri bat da. Ze antropozentrismoan erortzen garelako. Eta horrela bakarrik erabiltzen dugu paisaia eta mundu ez gizatiarra, gure pentsamenduak bertan jartzeko, eta ez dugu mundu horren interesak kontuan. Jarraitzeko, hitz egingo dizuet, idazketan aurkitu dezakegun lan desberdinei buruz. Etapa honetan, Susan Fenimore Cooper, Henry David Thoreau eta Ralph Waldo Emerson bezalako autore naturalistak aurkitu ditzakegu. Eta autore horien lanen artean, landa egunerokoa, Walden edo bizitza basoan, eta natura nabarmentzen dira. Orain, jarraituko dugu, bigarren fase horrek. Ekokritikaren errevisionismotik, gertatzen diren ekoinjustiziak salatzen hasten dira. Batez ere, orain, biztanleria gehiena hirietara joaten dela. Eta horrekin batea, kontzientzia protoekologista garatzen hasten da, eta injustiziei buruz hitz egiten dute.
pertsonatze politikoa gertatzen da, eta kontzientzia soziala hartzen da ere. Eta horrekin lotuta intersekzionalitatea lantzen hasten da. Eta zer esan nahi du hau? Gure tematikarekin erlazionatuta, honen arabera, ingurumen degradazioa ez da zerbait bakarrik ingurumenari kalte egiten duen. Baizik eta gizartearen komunitate baztertu guztiei kalte ere egiten diola. Eta zeintzuk dira komunitate baztertu hauek? Adibidez, emakumeak, pertsona arrazializatuak, queer komunitatea, klase langilea, pertsona kolonizatuak. Vale. Barkatu. Eta hauek dira komunitate baztertu batzuk. Horrekin batera, ekofeminismoa garatzen hasten da ere. Eta zer da ekofeminismoa? Hemen, bilan hartu ditut, gomendatzen dizuedana, gazteleraz daudelako. Eta zer da mugimendu hau? Ekofeminismoa gizakiaz besteko mundu naturalaren esplotazioaren eta degradazioaren eta emakumeen mendekotasunaren eta zapalkutzaren arteko lotura ikusten duen mugimendua da. Eta zer defendatzen du mugimendu honek? Mugimendu honen arabera, emakumeen eta beste komunitate baztertuen zapalkutzaren atzean dagoen ideologia, natura ez gizatiarra menderatzen duen berbera dela defendatzen du. Eta zein da ideologia hori? Heteropatriarkatu, koloniala eta kapitalista batez ere. Eta orain, sartuko gara 3. fase horretan, ekokritikaren garapenaren 3. fase horretan, eta, Amaiak eta Anek azaldu duten bezala, posthumanismoa bilatzen du gizakiaren kontzepzio tradizionala kuestionatzea, ez? Eta horrekin jarraituz, materialismo berria garatzen da ere. Eta zer da materialismo berria? Materialismo berria ontologia erlazional bat defendatzen du. Eta zer da hau? Hau da, materia ez da geldoa, aktiboa baizik. Eta materiak mundua gizakiaren batera sortzen du. Dena, mundu gizatiarra eta ez gizatiarra, interakzio sare dinamikoen parte da. Biek gauzak sortzen dute aldi berean. Eta orain, jarraitzeko, pizka bat antropozenoari buruz hitz egingo dut. Zer da kontzeptu hau, zer da antropozenoa? Giza jarduerak lur planetan izan duen eragin sakon global eta iraunkorrak markatutako garai geologiko berri bat izendatzen duen kontzeptua da. Ideia da, gizateria lurreko funtsezko prozesuak aldatzeko gai den indar geologikoa bihurtu egin dela. Eta horregatik eragin du kliman, biodibertsitatean, ozeanoetan, ziklo biogeokimikoetan eta abar. Eta nola gertatu da hau? Batez ere, bi momentu historiko azpimarratu ditzakegu. Zeintzuk dira horiek? Industria iraultza, industria iraultzarekin erregai fosilen erreketa masiboa gertatzen da, eta bigarrenik, azelerazio handia. Zer da azelerazio handia? 20. mendean garatu zen kontzeptua, eta kontsumismoarekin, urbanizazioarekin, energia nuklearrarekin, plastikoekin, eta proba eta guda nuklearrekin gertatu zen momentu importantea. Beste autore batzuk, kapitalozeno kontzeptua hobesten dute. Zergatik? Beraientzat, errudun nagusia ez da gizateria modu oso batean. Baizik eta kapitalismo industriala, kolonialismoa eta estraktibismoa zehazki. Eta honekin batera, ekogotiko pentsamendua gartzen da ere.
Eta zer da ekogotikoa? Ikuspegi ekogotiko batek erronka bat planteatzen dio subjektu gotiko ezagugun bati. Natura ez gizatiarra. Eta jarrera ez antropozentrikoa hartzen du ingurumenak, espezieek eta ez gizatiarrak monstruotasunaren eta beldurraren eraikuntzan betetzen duten papera berriz aztertzeko. Beste moduz esan da, ekogotikoak ekofobia aztertzen du. Eta ekofobia gizakiak beren ingurune naturaletik aldentzearekin lotzen du. Ikuspegi honetatik, industrializazioarekin, batera giza animaliak mundu ez gizatiarratik bereizi ziren. Beren nagusitasuna aldarrikatzeko eta beren esplotazio praktikak aurrera eramateko helburuarekin. Eta nola aurre egin dezakegu antropozentrismo kapitalista eta kolonialari? Esan dugun bezala, batez ere pare hierarkikoak deseraikiz. Eta zer dira hauek? Heteropatriarkatuaren menteratzearen logikan, oinarritzen diren pare hierarkikoak oraingo gizartea kontrolatzen dute. Eta hauek deseraikitzen baldin baditugu, beste motako pentsamendua garatu dezakegu eta guk animaliok eta natura ez gizatiarra nivel berberan gaudela ikusiko dugu. Eta zeintzuk dira pare horiek? Adibidez hemen jarri ditut. Gizaki animali, artifizial natural, gizon emakume, mendebalde ekialde, gizaki alien, eta hori da. Eskerrik asko, Naiara. Ez dakit konbeni zaigun denbora aldetik agian orain eztabaidarekin hastea, eta gero ere, denbora baldin badaukagu, ariketa praktiko bat prestatu dugu ere, kontzeptu hauek barneratu, ondo ulertu direla eta barneratu dituzuela ziurtatzeko. Eta ez dakit posible den igual Zoomen bitartez ari diren ikasleak behintzat hemen agertzea. Ez dakit, posible baldin bada, bestela bakarrik jakin dezazuen guztiok hemen zaudetenok eta etxean zaudetenok ere parte hartu dezakezuela eztabaidatxo honetan. Niri gustatuko litzaidake galdera saio hau hasteko, agian hastea guk amankomunean ditugun esparruekin, ze azken fina guztiok zentratzen gara, ez dakit aipatu dugun, uste dut baietz, zentratzen gara fikzio espekulatiboetan, ezta? Eta hor sartzen dira, zientzia fikzioa, fantasia, utopiak, distopiak, eta bar. Eta orain arte landu ditugun gauza kontuan hartuta, ze uste duzue badagoela zerbait genero hauen barnean bereziki gizarte post-antropozentristak garatzeko laguntzen gaituena? Osea, genero hauen barnean egokiak direla, zergatik uste duzue egokiak direla? Uste duzue literatura eta pelikulak baliagarriak direla? Bai. Orokorrean norbaite... Mila esker. Azkenean etorkizunari buruz hitz egiterako momentuan ez daukagu ziurtasunik, ez? Eta beti dago baremor non ez dakigun ikuspegi positiboa edo negatiboa izan behar dugun ari begira, eta azkenean fikzio espekulatiboa hori ematen digu momentu horretan hain beltza ikusi aldugun etorriko dena, posibilitateak ikusi, ez? Eta azkenean hori zientzia fikzioa da azkenean, baina fantasiatik ere azkenean, ez dakit, aldentzen ari gara, ez, realitatetik, eta momentu horretan aldentzen gara, baina hurbiltzen gara, ez? Dago distantzia hori non hainbat kontzeptu behar bada gure kontroletik kanpo ikusten ditugunak hurbilago ikusi alditugunak. Igual. Bai. Mendik norbaitek zer gehitu nahi baldin badu. Presentea eta etorkizuna aztertzeko tresnak dira. Ez?
me voy a pasar al castellano, que me manejo un poco mejor. Yo normalmente lo uso como herramienta, o sea, la ficción especulativa, que no necesariamente ciencia ficción. O sea, hay muchos géneros por ahí que especulan, más como un espejo un poco distorsionado tal vez, que exagera cosas, pero para el presente. Yo lo utilizo para ver los miedos de la hora y sobre todo eso, cómo ahora se están pensando las cosas y un poco para tener esa, como decías tú, Alba, la distancia que te deja un poco más emocionalmente la capacidad de mirar ciertas cosas que pueden dar miedo o que pueden generar ahí un poco más de angustia, pero siempre mirando al presente, a lo que está pasando ahora, porque nace desde la hora, esa especulación. Exagerazioarekin dena gardenago ikusten da, ez? Orain, novela batean ikusten baduzu, oraingoko sozietate bat bezala, esango duzu, horrela da, gure bizitza, agian kezka gehiago izan behar ditugu honen inguruan, ez? Bai, eske oso nire ustez, hau oso galdera interesgarria da, adibidez lehen hitz egin edo aurkeztu izan digutenarekin, konparatuta adibidez shock moralaren alderdiari dagokionez, teknika defamiliarizatzeko, ingelesez esaten den defamiliarizing techniques, literatura edo zein fikzioaren bitartez, oso arma potentea dela usteot, ni pertsonalki, baina egia da beti dagoela debate hau, benetan gauza hauei buruz hausnartzeko, zein den perspektiba egokiena, hau da, medio hauen bitartez islada hori ezberdina, baina aldi berean gure buruari buruz hausnartzeko balio diguna, islada interpretatibo hori jarraitzea, edo adibidez dokumentalen generoan hitz egin dugun bezala, ez da, modu zuzenean, material zuzen hauen bitartez, errealitatea konfrontatzea. Hau da, nire ustez, beti pilpilean agertzen den gai bat, ez da? Gure gizaki bezala mundu honetan ze rol daukagun definitzerako orduan, beti agertzen da debate hau, uste dut. Bai, nire ustez ere nahiko garrantzitsua da, naiz eta fikzioa espekulatiboa ez izan, beti daukagu azkenean errepresentazio bat da. Bai, dokumentalarekin konparatzen badugu, dokumentala errealitatean modu batean edo bestean islatzen du, baina literaturan beti dago lente edo looking glass bat, ez da? Ez dakit ondo... Bai, ez dakit ondo entzuden edo... Bai. Bai, hori, azken finean beti da... Parkatu, bai. Bueno, si os parece bien, yo voy a intervenir en español. Creo que la ficción especulativa es interesante no solo en la medida en la que es una representación de algo que estamos viviendo ahora, sino también desde el punto de vista del horizonte de expectativas, porque al final es un ejercicio de imaginación y al final creo que dice mucho de nuestra sociedad qué nos podemos llegar a imaginar. Si no nos podemos llegar a imaginar una sociedad donde hayamos superado realmente pues, el postantropocentrismo, donde realmente haya una integración pues, de otros seres que no sean seres humanos, de los animales, de las plantas, incluso de seres pues, tecnológicos. Creo que dice bastante de hacia dónde están yendo nuestras políticas y de la estrechez de miras que podemos llegar a tener. Al final, pues bueno, yo siempre pongo este ejemplo y me vais a perdonar los que me conozcáis porque estaréis hasta el moño. Pero en Avatar, por ejemplo, la peli, siempre saco esa peli porque me parece muy interesante desde el punto de vista de que ha sido un gran taquillazo durante una década ya, y algo que me resulta muy revelador es que
el director iba con la intención de representar una sociedad holística, una sociedad donde realmente haya una integración entre ser humano, animal y planta. Y creo que no lo ha conseguido en absoluto porque crea una jerarquía absoluta. Entonces creo que eso de manera indirecta nos está diciendo algo sobre nuestra incapacidad para poder conceptualizar una visión holística de la sociedad. Entonces, bueno, esa es mi intervención. Muchas gracias. Es que el peligro precisamente a veces de la ficción especulativa y donde entra la crítica es un poco tener cuidado con el antropocentrismo que puede siempre estar ahí subyacente, que puede estar siempre ahí un poco acechando, porque es difícil pensar fuera de ciertas estructuras. Cuando, aparte de que te has criado en ellas, desconstruirte es complicado. El lenguaje que utilizas es un lenguaje que nace pues, de un antropocentrismo bastante fuerte. Y entonces, ¿cómo puedes realmente tratar de pensar, de descentrarte, de pensar desde otro punto de vista, de especular sobre otras cosas sin un poquito caer en paternalismos a veces o en volver a crear de una manera más bonita, con animalitos que hablan y que ¡ay, qué monos!, pero que realmente está reproduciendo otra vez, es un reflejo de lo nuestro, ¿no? El ombligo y volvemos ahí. No sé, ahí es un poquito el problema que igual la crítica literaria es lo que intenta, ecocrítica, poner de manifiesto cuando puede haber una enorme, ¡oh, qué buenas intenciones tenía este escritor! Y luego, sin embargo, bueno, pues todos, ¿no? Ese cojear porque no hay cosas que no para las que no estamos del todo preparados para ver. Entonces, esa mirada crítica es la que puede constantemente plantear, ¿no? Esa pregunta de, sí, pero seguro, cuidado, vamos a mirarlo otra vez. Bai, hemen, zer komentatu nahi zenuen? Bai, funtzionatzen du edo? Bai. Bale. Bi gauza, honi buruz, tailerrean, egingo dugun tailerrean, geroago gaur, honi buruz hitz egingo dugu, gizakion ikuspuntua oso zaila da normalean hori baztertzea irakurtzen dugunean edo idazten dugunean edo gauza bat interpretatzen dugunean, ezta? Errealitatea. Eta hori oso interesgarria iruditzen zait eta oso garrantzitsua honi buruz hitz egitea. Eta Nataliak esan duenaren arira, esan nahi nuen normalean esan duzuna Avatarren egoerari buruz, ezta? Oso komplikatua da errealitate hori, beste errealitate bat imaginatzea eta nire ustez hori da gakoa, ezta? Eta, bueno, badakigu, gero tailerrean ikusiko dugu beste ejemplu batzuk, hori buruz, posthumanismori buruzkoak. Eta, beno, bai. Esan duzuen moduan uste dut, gakoa dela saiatzea, ez? Eta perspektiba kritiko bat mantentzea, eta hemen, adibidez, pelikulan lortzen ez bada, exitoak kontuan hartu eta besteak hobetu, ez? Bueno, hau da, orain buruatu zedan pedrada pizkat, orduan. Nengoen pentsatzen utopiari buruz eta etorkizunera begiratzeko tendentzia horri buruz, ez? Eta justo lehen egon gara hitz egiten Jun eta biok utopiari buruz, distopiari buruz eta bar. Eta egia da, azken finean, etorkizunera begiratzeko joera hori ere, ez dela agian beti ez da erantzuna, ez? Historiaren kontzepzio evolutibista hori, txarretik onera goazen ideia hori, konstruktu bat da ere, eta etorkizuna ez da beti hobea izan behar, ez? Eta batzutan, adibidez, post-antropozentrismo hori buruz edo post-kapitalismo hori buruz pentsatzerakoan, agian post hori ez dago etorkizunean baizik eta iraganean, gauza batzutan, ez? Ez gauza guztietan, obviamente. Baina, adibidez, orain animaliak nola tratatzen ditugun, oso influenziatuta dago
revoluzioan industrial eta olako gauzetaz, hori lehen ez zela existitzen, ez? Eta animalen tratera desberdina zen ere. Orduan batzutan, historian ere atzera begiratu aldugu eta existitu diren beste kontrakorronte batzuk begiratu alditugu, ez? Ez dakit post-antropozentrista, pre-antropozentrista edo izan aldirenak, ez? Bakarrik hausnarketa hori komentatzeko. Bai, oso komentario interesgarria da, alde batetik hori esan duzuna, badagoela narratiba progresista bat, horrela pentsatzerako momentuan, gure kasuan, gizaki guztion joera eta evoluzioaren puntu gorenena progreso hori dela, eta momentu gure evoluzioaren momentu goren horretan, behin izaki perfecto hori izatera helduko garela, hori azken finean diskurtso bat da, hori narratiba bat da, eta horregatik mentzionatu duzuna oso garrantzitsua dela uste dut, ze gauza hauek guztiak narratibak diren enean, ze hizkuntza erabiltzen dugun, horregatik post terminoa adibidez, ze hizkuntza erabiltzen dugun oso garrantzitsua da, gure kasuan adibidez poshumanismotik bai egon dela hausnarketa oso handia kontzeptu post honi buruz, ez dela post-humanoa, hau da, humanoaren ondoren datorrena baizik, eta post honek barruan dakarrela kontzeptu horren errebizio historiko, orduan, hori barnean sartzen dutela. Dakizu zer gehitu nahi duzun honi buruz, baina bai terminoen puntua oso garrantzitsua da, ze azken finean modu ezberdinetan interpretatu alditugu ere. Sí, yo a veces lo interpreto más como un más allá, no un después cronológico. Y pues sí que es cierto que muchísimas de las ideas que estamos trabajando ahora es que se han trabajado, o surgieron, o por lo menos las primeras veces constantes que tenemos de ellas, pueden ser de hace 1000 años. Mira, antes comentaba contigo, San Francisco de Asís tiene un poema precioso que yo lo considero posthumano, y estamos hablando en el siglo XIII, y no tiene nada que ver esa persona con nada de toda esta filosofía que estamos viendo ahora, pero sí, la cuestión no es... Claro, es que a veces la tendencia siempre, ¿no? El péndulo nunca cae en medio, siempre va de un lado al otro. Entonces, la tendencia es un poco más el antihumanismo, como ¡no! ¡Fatal todo! A ver, el humanismo tuvo una cabida en cierto momento, sirvió para cosas, y dentro de eso también hubo disidencias y hubo subcorrientes que también se han podido silenciar más o menos, pero es que están ahí, y de ahí la importancia de que, pues eso, nunca es un blanco y negro y nunca es un todo o nada. Y yo creo que sí, precisamente mirando para atrás, tenemos filosofías y de otras culturas, ojito, que tampoco, esto es, todo no lo hemos mencionado igual, pero todo esto es muy occidental al final. Entonces, pues sí, y me gusta a mí siempre ver que hay más allá también de lo que estoy haciendo yo, porque es una manera también de, como decía antes, ser crítica conmigo misma, con mis corrientes críticas. O sea, se nota que yo estoy bastante casada con esta causa, pero bueno, hay que abrir siempre, todo el rato, ¿no? Estar abriendo las miras. Bai, eta gero, bueno, gaur azaldu dudana izan da laburpen da, uste dut guztiok oso laburpen sumeak izan direla, baino momentu batean eritzen dut sortu diren obra horiek historian zehar eta ekokritika saiatzen da bebai atzera begiratzea eta iraganean sortutako gauza honak eramatea etorkizunera eta bai saiatzen dela ariketa hori egitera. Eta, bueno, aipatzea pila bat obra daudela Amaiak esan duen bezala iraganean sortutakoak eta oso enfoke interesgarriak dituztela naturarekiko. Adibidez, kurritzen zaitolan ingeleraz 7. mendeko The Dream of the Root oso adibide hona izango litzateke, hau da, landaren ikuspuntutik idatzitako obra dela, adibidez, baina piloa dago. Animaliekin... Aldera bat. Aipatu duzue Avatar begirada holistikoaren
frakaso edo porrotaren adibide gisa. Orduan, zeintzuk esango zenituzkete direla Hollywooden erreferente nagusiak oraintxe fikzioa egiten. Bururatzen zait Bong Joon-ho Okiaren filmagatik ezaguna izan zelako, begira antiespeziista batetik ere, orain egin du Mickey 17, ez dakit aipatzeko moduko haute den, edo ze referente nabarmenduko zenituzketen zuek fikzioa egiten gaur egun. Ba, egia esan da, bueno, orain pasatu dugun ariketa praktiko horretan, honi buruz eta egin nahi genuen egia esan, igual nahiara aipatu. Bueno, gomendazio bat, uste dut, erreferente nagusia, adibidez, Frankenstein da, uste dut, hori da nire iritzi pertsonala, baina bertan uste dut kritika bat egiten dela, hierarkiai horiei buruz, hierarki horien inguruan, Frankensteinek errepresentatzen du natura, errepresentatzen du animali zatiak, giza zatiak eta natura zatiak osatutariko monstru bat delako, eta hori da komunitate baztertuen sentipena errepresentatzen duela ere uste dut adibidez pertsonalki, beste adibide batzuk eman nahi baldin badizu, Lehen egon ginen ikusten adibidez Godzilla. Bai. Edo ezein zen besteak King Kong. Bai, nahi duzu adibidea jartzen? Ipini dezakegu badaukagu galdera bat hemen, parkatu PowerPointa berriro ipini albaldin badugu, eta orain, bai eskerrik asko, Olaia zure galderagatik, hau azaldu ondoren irakurriko dut, galdetu digutela gauza batetik. PowerPointa... Claro, gongo da bukaeran. Baina, bueno. PowerPointa jarri dezakezu, Bestela saldu. Gogoratzen baldin baduzue, badakizue King Kongen argumentua, edo bestela nik azalduko dizuet. Pelikula honetan, zinemagile talde batek, Skull Island izeneko uharte misteritxo batera bidaiatzen du, eta pelikula exotiko bat filmatzeko, eta bertan King Kong izeneko gorila erraldoi bat aurkitzen dute, eta tokiko biztanleek Andarro aktorea baitzen dute eta King Kongi sakrifizio gisa ematen diote. Baina King Kongek ez du aktorea hiltzen eta harreman berezi bat garatzen du emakumearekin, eta film taldeak Kong harrapatu eta New Yorkera eramaten du erakusgai gisa aurkezteko. Baina King Kongi ez egiten du eta emakumea bilatzen du, eta Empire Stateera ikina egotzen du, eta hegazkinek erasotzen diote. Eta azkenean, bera hiltzen da. Eta, nire galdera da, honekin ari da, landutako kontzeptuekin, markatu. Hemen, uste dut, hemen. Kontzeptu batzuk ditugu, eta galdera da, ze landutako kontzeptuekin lotuko zenukete filma, eta nik esandako argumentua. Adibidez, transhumanismoarekin lotuko zenukete filma? Bai ala ez? Bai, ez? Ez, printzipioz ez, ikusiko dugu. Ekogotikoarekin lotuko zenukete? Bai, zergatik? Monstruotoea, ez dakit hitz hori esan, monstruotoearekin lotuta dago, eta ere King Kong natura errepresentatzen duelako, natura ez gizatiarra. Zer gehiago, ekokritika orduan, posthumanismoa? Bai, zergatik? Gizakia ez den kontzientzia lantzen delako, zerbait esan nahi. Bueno, yo es que iba a decir que lo veo hay elementos tanto transhumanistas como posthumanistas, depende de cómo lo veas. Nuestra lectura
por la pinta que tenemos todos, ¿vale? No va a ser de, oh, muere, bicho malvado, muere. Entonces, según cómo lo mires, tú estás viéndolo como una perspectiva posthumana de esto no, esto mal. Y la mirada que tiene la gente dentro de la película, la mirada que tiene, la perspectiva que tienen sobre King Kong es una muy humanista, muy antropocéntrica, la monstruosidad del otro, es el apogeo de la alteridad, de la otredad. Nosotros lo veríamos desde otra, ¿no? Lo contrario. Pero también es transhumanista. Fijaros en los bichos voladores que hay por ahí. ¿Os acordáis cuando decíamos el transhumanismo llegarán unos seres humanos, llegarán a la posthumanidad, a la transhumanidad, no todos? Hay toda una serie también de poblaciones no blancas en la isla, que claro, es que son muy tontos, es que fíjate que no saben, o sea, hay una cosificación y una animalización, una alterización de lo que son los no blancos, los nativos de la isla, y desde luego aquí cómo se consigue matar al bicho monstruoso con la ciencia y la tecnología, que bueno, y ya me callo. Oso ondo, Osea, berez, galdera horri erantzuteko adibidez, nik esango nukena da, inkluso film horren narratiba barruan, pertsonaien artean ikusten dugun joera humanista izan da ere, horrek ikuslearengan eragiten duen erreakzioa poshumanista izan daitekeela, hau da, agian filma poshumanismoak jarrera aktibo hori esan nahi du, ez bakarrik bada edo ez da. Ze, kasu honetan adibidez, naiz eta gauza guztiz kontrako bat izan da, guk honen hemendik hartzen dugun irakurketa poshumanista izan daiteke. Igual galdera badazpada zen, ja, minutu batzuk igual agian luzatu dezakegu, ze badaukagu denbora, baina Olaia Gutierrezek galdetu digu txatetik, pedagogo gisa uste dut dokumentalak tresna oso indartsuak direla hausnarketa kritikoa sustatzeko eta animaliekiko empatia pizteko, batez ere DBH-en, batxilergoan eta unibertsitatean. Nola uste duzue integra litekeela estrategikoki animalien etikaren inguruko dokumentalen erabilera ikasgelan, informazio iturri gisa ez ezik, pentsamendu etikoa eta gizarte eraldaketa garatzeko tresna gisa ere. Ezagutzen alduzue eredu gisa daitezkeen esperientzia zehatzik. Bale. Dokumentalen puntu espezifiko honetan, agian, Claudiari zuzendutako... Sí. Olatz, ¿qué tal vas? Básicamente, cómo podemos utilizar los documentales a la hora de introducir, no solo como fuente, pero a la hora de introducir el tema de la ética animal en las clases, pues de la ESO, de bachiller, de la universidad, sino, o sea, no solo eso, sino como arma de transformación social. Y si podrías recomendar algún tipo de experiencia específica. Bueno, muchas gracias por la pregunta. El cómo integrar, yo creo que el primer paso es que te dejen integrar, ¿no? Porque claro, estamos tan sujetos a planes de estudio que en cuanto te desvías mínimamente, rápidamente te vuelven a empujar, que encontrar un espacio donde se puedan integrar películas que pueden levantar ampollas o que claro, tienes que buscar un temario donde encajen de alguna forma. Entonces, creo que el cine de ficción igual se presta más a ser más con literatura y tal, a poderlo meter. Dicho esto, ¿cómo se pueden? Yo creo que tienen un potencial educativo muy grande. Tampoco se trata de traumatizar a la gente poniéndole imágenes violentas, de shock. Yo creo que para ver ese tipo de documentales hay que preparar mucho a la gente previamente. Pero creo, en nuestra experiencia, por ejemplo, que no es en el contexto del aula, pero sí que hemos hecho ciclos de cine documental animalista en un cine comercial en Valencia, y es muy interesante ver la variedad de respuestas de un público cuando unos sí que vienen con más predisposición y otros no. Y creo que una forma que sirve mucho a nivel educativo para eso es
enseñar a la gente un poco sobre el lenguaje fílmico, que nos pasa como en literatura o en cualquier esto. Es decir, darles herramientas para pensar, venga, pues mientras veis la película pensad en el cromatismo o en el tipo de ángulo o en cómo se utiliza la banda sonora y tampoco hace falta ser súper experto, pero como consumimos tanto material audiovisual lo identificamos. Pero yo creo que para cualquier interpretación estética que tenga cualquier potencial educativo es eso, es decir, ahora mismo teniendo los términos y habiendo equipado a todo el mundo con 5 o 6 características de cada cosa, pues ya te sientes un poco más armado. Si estudias retórica te sientes más armado. Pues vamos, que lo que es forma yo creo que es indispensable para cualquier producto estético sacarle partido educativo. No sé si eso contesta la pregunta. Sí, sí. Sí. En este caso, como es específico de los documentales, no sé si alguien quiere añadir algo, pues específicamente de la literatura, en nuestro caso, como has mencionado, que puede haber más ambigüedad igual, por el tema de incluirlo en el programa educativo de un profesor en particular, igual como podemos jugar con esa ambigüedad a la hora de intentar incluir puntos de vista como más activistas a la hora en la enseñanza, ¿no? Eso es un punto del que hemos mencionado antes, ¿no? ¿Cuál es la diferencia entre trabajar todos estos temas de una manera más práctica a través del activismo y el abismo que hay a veces entre la práctica y la teorización de todas estas cosas? ¿Cómo podemos unir esas cosas, quizá a través del aula? Como reflexión general, yo pregunto aquí. Yo creo que lo ideal siempre es como utilizar textos que nos den pie o documentales que nos den pie a este tipo de reflexión, pero creo que también que si no nos dejan cambiar mucho el currículum, podemos utilizar las propias obras curriculares, porque aunque sea desde la crítica, dices, jo, en este poema está hablando mucho de que sus cabellos son como los ríos o son como las montañas, al final, aunque el texto en sí no tenga una perspectiva crítica, se le puede aplicar y se puede criticar o incluso que inconscientemente el propio autor en alguna ocasión sí que haya tenido una opinión más ética o no sé, yo creo que incluso aunque no nos dejen mucho salirnos de los márgenes, se pueden aplicar este tipo de perspectivas o incluso yo que sé, cuando estamos estudiando el amor cortés, pues yo sé decir que igual no es un modelo de amor fantástico y que tiene ciertas limitaciones y que las comparaciones que hacen los autores o cuando lo que es en el romanticismo se apoyan mucho en el paisaje para hablar con cómo se sienten, decimos eso, vale, estos son los sentimientos del autor, pero quizás no estamos teniendo en cuenta la explotación o la industrialización que está ocurriendo de fondo, ¿no? Bai. Esperientetik, bueno, agian gaztelaniaz egingo du, bai. Bueno, por mi experiencia, yo no suelo dar talleres de literatura, pero no en el contexto de DBH, de la ESO y de la escuela, entonces igual esto no sé si se podría aplicar de esa manera, pero bueno, bajo mi experiencia, hace año y medio o así, organicé un curso de literatura animalista en una librería que conozco a la dueña y demás, y vino gente de todo tipo, o sea, gente más joven, vino además, en una ocasión sí que vino una persona de 15 años, por ejemplo, pero luego los demás eran de todas las edades, de todas las profesiones, que no tenían ningún tipo de experiencia sobre estos temas. Y analizamos obras que igual incluso habían leído ya cuando eran más jóvenes. Leímos, por ejemplo, La llamada de lo salvaje, también leímos El doctor Moreau, y claro, algunas de esas personas ya los habían leído, pero nunca se habían planteado temas sobre ética animal, también hablamos de poshumanismo, y claro, las sesiones normalmente iban siempre acompañadas de una hora de yo contándoles teoría, como incitándoles a repensar un poco la obra, y luego ya debatíamos, ¿no? Todos juntos. Y a mí, obviamente, mi intención era un poco pues, hacerles pensar a personas que no eran ni veganas ni tenían ningún tipo de, en principio, interés en este tipo de temas,
Y me sorprendió muchísimo la respuesta y la acogida que tuvo porque ellos mismos decían, pues me ha servido muchísimo para verlo todo de otra manera y ahora incluso cuando cojo un libro lo veo de otra manera completamente distinta. Entonces, yo creo que lo que estáis diciendo tiene muchísimo sentido, ¿no? O sea, el hecho de obras que ya conoces, volver a repensarlas, ¿no? Completamente desde otros puntos de vista. Y también quería añadir otra cosa que se me ha olvidado antes, sobre lo que estamos hablando de cómo mostrar pues, todo el tema de documental, ¿no? Mostrar esa pues, violencia, ¿no? Toda esta violencia pues, pura y seca, ¿no? delante nuestro. Está hablando con mucha gente últimamente que sí que están involucrados en el movimiento, ¿no? Como activistas, y claro, estas personas sí que son ya conscientes y tienen toda esa información y ese bagaje, ¿no? Y ellas mismas dicen como que están un poco, no hartas, pero sí como que ahora necesitan algo más, que sea más un repensar qué podría ocurrir en un futuro para no sentirse igual tan desanimados con el presente, ¿no? Entonces, en este punto yo creo que todo esto que también habéis explicado tiene mucho sentido, ¿no? El hecho de imaginarte un futuro en el que todo pueda ser diferente, ¿no? Es como, tengo toda esta información y ahora ¿qué hago con toda esta movida, ¿no? Entonces, me parece súper importante, bai. Bueno. Bueno, uste dut denboraz pasatzen ari garela apurtxo bat, osea, que komentario oso itxaropentsu honekin, esperanzador, mesedez, una ronda de aplausos para nuestros invitados. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi zuen arretagatik eta orain ordu eta erdi izango dugu Baskal Ordurako. Uste dut lunch bat izango dugula hor islariontzat, baina guztiak zaudete gonbidatuta gurekin etortzera eta bakoitzak bere janaria eta guztion artean hitz egitera ordu eta erdi honetan. Eskerrik asko.